Mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur historian eta artean murgilduko gara. Egiptoko artea ikusiko dugu. Prest zaude? Zergatik Egiptoko artea hain ezaguna da? Zerk egiten du berezi eta, batez ere, nola egin zuten? Ikusiko dugu. Simbolismoak eta erlijioak eragin handia izan zuen Egiptoko artean. Hauek dira bere ezaugarri nagusiak. Simetria perfektua, eta desberdintzeko faraoiak beti oso handi agertzen ziren. Beste ezaugarria, hieroglifikoak. Harrietan zizelkatutako letra eta simbolo hauek historia gordetzen zuten. Denbora luzez komunikatzeko tresna izan zen. Beste ezaugarria, hierarkia eta tamainak. Esan dugunez faraoiak oso handiak agertzen ziren. Bestalde, zerbitzariak oso txiki agertzen dira. Boterea zeukan eta boterea etzeukan pertsonen arteko desberdintasuna lortzeko. Eta beste ezaugarria, koloreak. Kolore bakoitzak esan nahi oso sakona zuen. Adibidez, kolore urdinak amaierarik ez duen bizitza simbolizatzen du. Eta kolore horiak jainkoen boterea simbolizatzen zuen. Egiptoko arteak hainbat altxor utzi dizkigu gu ikusteko. Adibidez, Karnaken eta Luxorren dauden tenploen margolanak eta pinturak. Tenplo hauetan milaka eta milaka hieroglifiko irudi artelan daude. Ikaragarria da. Dakigunez, arteak gizarte baten ideiak, pentsamenduak, boterea eta desioak erakusten ditu. Eta ez pentsa, hori guztia eskuz egin zuten. Eta nola ez, aipatu behar ditugu Egiptoko piramideak. Egiptoko artearen barruan zein da zuri gehien gustatzen zaizun elementua. Hieroglifikoak, artelanak, piramideak, zutabeak. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte!